hor bide horretan, oinoko 77an hik badekok beste bizipen berezi bat, ezto? Ondarruragoa. Bai. Ez, orduen, aberdiguna zuen. Aberdiguna, santura aberdiguna, eta ordu baina dut nire bat zuen. Eta, zer zuen, propagandik egin zuen. Da, klara, propagandie, gu honi genuke, klandestinia dien zegoan. Demokrazia eta... Naiz da Franco urte bilena hoi. Bai, claro, digo que demokrazia bene, hil bai, baina jarraitzen zuen, ez da? Eta, orduan, pentsamenduan, bueno, etorreko ziela bi persona, kapotik, Durango epintzen propagandile. Eta propagandile epintzen, euri epiniko bera. Eta ni italianiz, zaintzen, badezpada, guardatxo bile, baten bat, zebilen, eta hemen, Durango epiniken duan praktikamente egune ondio garkiz zeuela ero iluntzien epiniken duan, ez da? Eta ondio akorteno bateke, bera egitera goine, baina Goyito, Olabarria, txikizenak. Goyo Olabarria. Goyo Olabarria. Umie izango zua. Bai, baina esan du izkua. Eta, oye, vienen la policía, no sé qué. Cago en mis ojos. Brometan, zezuan tipua dozo bromete guztok. Eta bestik epintzen, ferik, guztik edo. Durango epiniken duan, eta esoa. Niak orte bezala, fuera la monarquía. Ojo, la monarquía. Da, aberdiguna. Aberdiguna, baina konsigna zentrala zuan, fuera la monarquía. Orduen, gero zingen duan, lehan hilgeni, bereko txia zumuinan, Ondarrore, eta han, bestiek gu bigilau propagandi ginen. Guztik edo, bagoizak Ondarrore, bagoizak eginen propaganda guztie, txin, pum, guarrazo ginen. Bestiek, guarrazo ginen, haineketan, ni libra eta lehan izarrapau. Baina inzuelte txarra egin nahi joan, txaseretik nire karterie lehan izan kotxien galdu, itxiko. Orduen, lehan izarrapau joan, deri joan. Nik atu izan Ondarru, bakarrek, antzera, baina baten bat asasintzan berbetan, da kustinue, eskatu notxean laguntza eta karrestean berrizera. Da, hainbat adine, berrizeako honietan, ailegeti etxera. Eta etxetik, ordu izan genduan, etorrintzen etxera, eta hori, agarramotxean kartzelara. Eta ni, libre. Eta, baina, niri harrapote guan, han negola. Ordu izan genduan, esperantzan antxan la maia, esto guazen loiten bestaldeko txie, hango gitze periodikik genduan zen, bestaldeko txie, maribertze eta hori, lagunek, eta zein genduan loin bestaldeko txien. Maribertze alderdi, ez da? Maribertze alderdi berrizkur, perlaparra zonte. Eta, Arbizurekin, Joakinekin. Eta, arek urra zen Naparrore, azte zantziko, arek familiziean. Eta, guk, uni etxea zegitik, guk beso zegitik bat zenunkan, eta zer. Orduen, ez da txena baina, entzaren lor, sektorrikotik, etifetian, gabazko rezo zen, bom, otige, dago estadu. Azken, espertu zuzen da julzuz. Ordu zein genduan, julziela, eta hartu, eta natxitu. Banietu egin natxitu, zer da, bago izagoen asteburu basetan, natxiture, eta orduen baina guk natxiture gernikatik pasaukeran, lehan izondarrutik, juezera. Kotxin kruzau ginen. Eta ordu, barrako zuean, eta justo horretxik legalizazuan Partide Komunisti. Urte horretan. Bere guraren bespera. Bespera, ero guztik guzen gian baina kuentan. Orduen, gaur kasualidadi, gaur egon hobiek osoa topetan, hau dokumentua guizioa topauen zehandok, hori erregaztetin gora beran, da no firmatuan, da dirizian gainean, eta bertan ondu negon dut, Gernikako, juzgauena, da zelan, lehen da bilek, resultan, propaganda ilegal. Irakurri papera. Irakurri papera etxea. Karri joan, zitxoa pintzeuren, hau, nekaten niastute honekin, etxea parzen.
Betzea, hemen pintzio, gara, 77an gauz, el 5 de julio de 77, resultando en hora no determinada del día del 6 de abril del último, don José Antonio Leani, el Coro, y don Matías Oregui Arregui, ambos mayores de edad, colocaban en la localidad de Lequeitio carteles en las que, entre otras expresiones, se contenía lo de monarquía campora. Carteles que de otra parte invitaban a la celebración de la Berriuna, considerando propaganda ilegal en los artículos con Lequeitio y Pinchillo eta ondarro zuan, Lequeitio es una. Bueno, Lequeitio que va con Chivisida, pero de Aldecoa, Ibañez de Aldecoa, con Chivisio con Darro, lehen nietez joan Lequeitio, Peru, bueno, Zentzuan beste bat guztaintzen egon zana Lequeitioa zuan, baina ez gugondarro nahiak postuean Lequeitio, en relación con los artículos 251 número 2, en relación con el artículo tal, 172, número 333 del mismo, ¿no? Responsables, tal igual. Bueno, sin alguna, esto es una libertad provisional, es algo que nos dejan libertad provisional, y sin fianza, requiere ser procesado para que en el término de una audiencia preste fianza 5.000 pesetas a cada uno. Y no aportan dinero aquí. Ya quiero algo, ya zuan prescribite. Se legales en partido que llega a ser, tenéis ya beste dokumentu bat oso se agarratu zuan, esaten, bueno, ya está, acabo da, hori, esto.